Kaixo, gu Naroa Goiuri June eta ni June gara eta gure proiektu hau da. Guk hiru hilabete honen bukaera genuen proposamena zen. Hiru hilabete honen bukaera anai baten urte betetzea ziela. Eta orduan opari nahi geniola diru asko gastatu gabe. Eta orduan proiektu hau itea okurritu zaigu. Genituen baldintzazien zapata kaxa baten zamaiak itza gutxi gora bera, punta bakar batian eragindan zalantzuan atzala mugitzea, eta edozein material alben ibili bion gutxenez hiru. Erabilitugu materialak dira plastilina panpina hauek egiteko, burnila birabarkia eta zutabe hauek egiteko, egurra kajan zati hauek egiteko, tela zati hontan jartzeko eta pinturarena pintatzeko. Gure proiektuak honela funtzionatzen du. Biraberari eraginez birabarkian mugitzen da eta honi lotuta dauden bi panpinak gora eta behera mugitzen dira. Ikusten zuten bezala, hiru baldintza betetzen ditu. Zapata kaxa baten tamaina da gutxi gora bera, punto bakar batian eraginda mugitzen dira, eta gutxienez hiru material ditugu.